เ
เ
Eta finala bukatu bezain azkar eskolako aterkea daukazue, gutxiazu bidea Isabearen moldaketa berria izango da. Aurkezpena egin dut hemen, etorri direnak, bai, mesedez, meak atzera, mesedez, atzera. Aurkezpena egin ditugu, lehenengo eta bi, eskerrak eman hola ez, Berrobiko udalari, hau den aguzte egiten guztiagatik, baita ere, txapelketa batean parte hartu duten Itziar, Aizana Zabal eta ikastegitako udali ere bai, Ibin Kirol Klubari ere bai, eta final motorea abandonatu delako, eta espero batur urtean ega luzea bai egiten dugu. Mesedez, mauraiak ikan batera, aurkezpena egingo ditugu, alde batetik udaletxe etorko dira, Aiton Izquierdo alkatea txalo handia beretzat, nortxe dugu. Eta baita ere, zinegotzian agore seguro da txaloa beretzat ere. Eta jokalariak ere baditu hemen, veteranoak eta gazteak egite dugu. Ezkerretik hasita Mikel Oinaz, Gipuzkoako bi talde nagusiak da, Realean eta Ibarren jokatu du. Villarrealen ere bai, Portobren ere bai, txalo handia beretzat. Bere alboan, Tomas Orregozo, Realaren bigarren ligako jokalaria zen, Superkopa irabazten Realarekin, Europako kopako finalean ia sartu zen, txalo handia beretzat. Bere ondoan dugu baita ere, Ainara Huerta Mendigar, Realeko hirugarren talde jokalaria, txalo handia beretzat ere. Eta hemen ere ondoan duguna, hortxe dugu Aiarra Aiarra, bera, Realeko hirugarren taldean da, eta Espainiako selekzioarekin, Eurokopa irabazten du, amazten du, zazpikoetan, txalo beretzat ere. Beraz, denak hemen, jartzeko dugu hemen miretzak jartzeko, eta taldeak pasa egiten dela honean, biziko gara gaztetxeekin, laugarren postuen errezik izan datoren zeratzeko taldeak, txalo handi bat. Hirugarren postuan, ikastegik izan da, beraz horretzen ikastegitakoa. Xabiak jota da. Bigarren postuan, Aizana Zabal talde da, Aizana Zabal taldea. Eta gaztetxo mailako txapelduna, Etelu taldeko dira puntura, Mikel Oinaz egunero txapeldunen erekura. Hortxe batzara gara, Etelu taldearentzat.
Iñak emango dugu saria. Eta laugarren postuan izan da Izarra Zabalgo taldea. Eta hortxe alkatea da zineko txepien artean. Ari ematera biak etorri Izarra Zabalgo taldea. Hirugarren postuan ikastegik izan zortu da duzar ikastegitako ordezkariak. Joan dira, baina zainak ematera hortxe raleko bidezkak ikastegitako ordezkariak izadez, horri hortxe era. Hortxe era, mazki bat, hortxe dira gaineko dire, eratzen direna. Txalo onde bat. Bigarren postuan Itziar taldea, eta Itziar taldea egia, Pamos Barbazo, Mikel Unakien artean eman. Kien artean, Pamos Barbazo eta Mikel Unakien, Itziarko